cosas. Hilarte batzun eramatzan, kartzela aldi luzi honetako hamar urtirotan idatzitako hainbat poemekin bueltek. Iazko duramorako prestatu nahi nuen bilduma bat, Josu Ibetxegarria zenarentzat, hilurren baitzegoen, eta ondorenean baino, beraganako sentimenduak aurrez helaraztera egokiagoa. Azkenean, poema bildumaren proiektua alde batera utzi eta Ataramiñe aldizkarian argitara eman dituen poema batzuk, berari gorriz Invictus izenburua ipini nion poema kaiera. Garai bertsuan, tarteka liburuak igortzen dizkidan lagun anonimo batek, eme zesezaren kaio jordatu opi natal helerazi zidan. Abenduan maiera aldean, bazkalostean, ohean etzanda irakurtzen ari nintzela, estanda egin zuen nire baita. Enuen dena ulertzen. Ulertzen nuen ordea zezerren zer ari zitzaidan esaten. Nire baitan lozorroan lotxatuta zegoen ahotsa esnatu zitzaidan. Askatasuna sentitu nuen. Horrela ere idatz daiteke poesia, sentitu nuen. Zuzenagoa da, horrela idatzi behar da poesia, sentitu nuen esaten. Eta horrengo egun, zirean, oheratu horretik gauero bezala, musika ipini, polarra jantzi, ziegako lehioa zabaldu, bertan bermatuta, izarrak antzematen saiatuz, burdina barrak aski ez eta gaineratu dizkiguten sareko laukitxoetan, jolasean zebilen armiak maribea, egualdeko baizea izelatan, nire barneko ahotsari bide eman. Susaren munduko poesia kailerak ere lagun izan ditugu. Hemez ezer, berri. Gor geta trakero, Emily Dickinson. Gaztalokoak etorri zitzaizkidan gogora. Alemania erromantikoak, Oscar Wilde bai, eta Walt Whitman. Eta izenez, oroitzen ez ditudanak. Eta kanta, eta ritmoa, eta errima, gaueko dantzarekin hamar urteotan bildutako poemekin josi eta nahasi ditudanak. Poema gordinak dira, gogor, eriotza eta kartzela eta gerra dute gara, mina eta samina. Garratzak ere badira pasarte batzu, ez oso poetikoak behar bada. Baina maitasunezko poemak ere dira. Norbanakoa baitute gai eta helburu. Eta horreni, Neroni. Liburu honen idazketa bitartean nigan eragindako altak eta sentitu behitut. Eta maitasunezko poemak ere dira, askatasuna dutelako amets. Askatasunez idatziak dirako. Ulertzen den poesia idatzi nahi izan dut. Ez dut dena murtxikatuta eman ordea, eta seguruenera hainbat pasarte ilun edo ulertezin gertatuko zaizkio irakurleari. Hemen barruan sentitzen den desolazioa bere sakontasunean behar bezala azaltzeko trebezia handia. Bart, ohean etzanda, sabai zurien pentagrama zurtzak ikusi ditut. Gure zeruak infernu harin bat. Liburu osaketa ez da arraza izan. Hemen golubakietan ez dago tiro hotxik, ez granada estandarik, ez talokatzik. Isilagoa da bizi dugun zuntxipena. Liburua bukatzear nuela, martxo hasieran, miak eta orokorra deritzoten bat egin ziguten. Goizeko zazpietan sartu zitzaizkigun kaskodun mozorrotuak. Eskutuak aurretik zituztela. Eskuburdinak atzean lotu eta txilo hartu gintuzten. Ziega hutsu batera eraman, eta bi mozorrotuk gure burua biluztera behartu gintuzten eskualgi batekin uzkia harakatzeko. Hirugarren batek dena filmatzen zuen artean. Zigor ziegako bi egona diren artean amaitu dut ametsak ere zen. Toi,
Bestearen duela hogeita hamar urte baino gehiago koplak bezala atera dira, liburuko azken poemak ere traketan gordeta. Genero zaldatuta ere, ez dut lortzen kartzelatik egitetea. Ieserako nahi nuken literatura, bertara nakar behin eta barriro. Eskerak eman nahi dizkiet, aldez edo moldez, poema liburu hau idazten lagundu didaten guztien. Ez ditut hemen aipatuko, ez dakien eror legedi antiterroristaren zama. Preso on senideak intxaurrondora deklaratzera deitzen dituzten garaiotan, galdera hura datorkit azken aldian gogora. Zer behar du gure odolak irakiteko? Mikel Antza, 2015ko apirilaren 17an, Gogoko kartzelako zaindaritza zorrotzeko modua.